Eta, zer daukazu orduan? Tira, nik 6 pertsonarentzat begiratu dut. Azkenean, Aner eta Aitor ere badatoz, ezta? Bai, etxo esan dute. Bai, 6 gara, Aner eta Aitor, Xabat eta zu, eta Malen eta ni. Ba, begiratu argazkiak, zer deritzezu? Ez dakit ba, zuri zein gustatzen zaizu gehien. Niri Otsagabiakoa, beste biak baino politagoa da, baina txikiago ere bai. 2 logela ditu bakarrik. Lizarrakoak ere biditu, baina literak daude pasilloan. Urdiaingoak, Otsagabiakoak baino gela bat gehiago dauka. Orduan 6ontzat txikiegia izango da, ezta? Nik uste dut baietz. Eta gainera Otsagabia, Urdiain eta Lizarra baino asko zurrutiago dago Bilbotik. Ba, listo, beste bien artean aukeratuko dugu. Ongi, esandako moduan. Urdiaingoak gela bat gehiago dauka eta 2 komun. Lizarrakoak komun bakarra dauka. Eta diru aldetik? Antzera, Lizarrakoa garestiagoa da. 284 euro asteburua. Urdiaingoa baino 30 euro garestiagoa. Bueno, eta Otsagabiakoa 180 euro da, baina zera 6on artean ez da alde handia. Baina nik nahiago dut Urdiaina joan. Urdiain Lizarra baino txikiagoa da, eta asko zere lasaiagoa. Ba nik nahiago Lizarrara. Horrela parranatxo bat ere egingo dugu. Bueno, hauei komentatuko diegu eta ea ze esaten duten eurek. Ongi da.